Bueno, eta kamaran bestalde, hortxe nik usten duzue, Miren Zabaleta, egunon eta ongi etorria, Miren. Egunon, bai. Bueno, atzo egin zen prentzaurrekoa, aintzineko egunetan atera zen, berriro batera egune auzia piztu nahi dutela, nolabait ere berriro ere, zugarraten zinu bezala, zurrunbiloan sartu nahi dizuetela. Aipatu diazue, nola joan zen lehenago, pixkoa ze sensazioakin gelditu zineten ordun, Estrasburgokoare ba, nola etorri zen, ondotik, eta azkenik hau nola hartu duzuen. Hiru galdera batera egiten dizkizut, baina tira. Bueno, ba, labur bilduz esan dezakegu batera gune auzian hamar urtetako ikuspegiak adierazten duela, ba, guk egia esaten genuela, eta kasu horretan estatuaren posizio hainbat bueno, mantentzen zituztenek gezurra esaten zutela. Epaiketa hartan epaitu zena izan zen ea zinez ezkera bertzalearen barruan bazegoen ezkera bertzalearen estrategia aldatzeko bueno, ba, borondate bat eta impulso bat edo hori dena gezurra zen. Garai horretan tregua tranpataz hitz egiten zuten hainbatek. Eta guk epaiketa horretan planteatu genuena zen ezkera bertzalea bide hori egiten ari zela eta gu geu beste ehundaka ba, militante eta personalekin batera ba, nolabaiteko aldaketa hori sustatzen ari ginela. Bakearen zati bat ekarri nahi genuela Euskal Herrira. Eta hamar urteko ikuspegian ba, arrazoia politikoa ematen digu ba, ibilbideak, Estrasburgok eman zigun ere nolabait esateko bueno, baieztapen juridikoa. Zesan behar da, Estrasburgok ez duela orain Supremoak esaten duen bezala arazo prozesal bat ikusi gure sententziaren anulazioan, ikusten zuena zen oinarrizko eskubide fundamentalen urraketa bat. Eta beraz, lehenengo ondorioa da, hau dena auzi politiko bat izan zela, nolabait esateko traje juridikoz ebatzita, ez? Eta politikoki begiratuta ibilbide hori baieztatu egin dela, eta ziurrenik gaur egun ezker soberanismoa indartzen jarraitzen du, ezker soberanismoaren eragina estatu mailan ere handiagoa da, eta hori da jasanezina egin zaiona estatuko hainbat botereri, ez? Eta gure ustez horrela besterik ezin da ulertu. Espainiar estatuan momentu honetan badago eskuinak bueno, ireki duen kontrarreformarako operazio bat, bloke politiko bat daukana, Kolon enparantzan elkartu zena, badauka bloke militar bat, gutunak pilatzen dituena, oraingoz, eta badago ere bloke togadun bat, esango dugu, ez? Eta ziurrenik, testu inguru horretan baizik, ezin da ulertu osotara zentzugabea den gure ustez errepikapen hau eskatzea, ez? Larria da, erran daiteke, larria dela egoera zuk aipatu dituzun gauz guziengatik, alde batetik erraten duzun bezala politika erabat judizializatu, bestaldetik militarren hotsak ere entzuten dire, eskuina erabat eskuinera joan da, bizkoat, erran daiteke egoera larria dela edo gutxienez kezkagarria? Gure ustez, bai, gure ustez kontua da gaur gu garela, baino badago norbait jakin dezakenik bihar Kataluniako edo Galiziako beste dozein soberanista izango ez denik. Norbaitek esan dezake estatu espainiarrean estatu autoritarioago bateri aurre egiteko prest dagoen herritarra izango ez denik. Guk esaten dioguna da baita Espainiako ezkerrari ere adi. Ze eskuinak hauteskundeak galtzen dituenean botereak erabiltzen ditu, kontrolatzen dituen esparruak erabiltzen ditu nolabaiteko aurre egite hori edo kontrarreforma hori sustatzeko, ez? Ez dakit, guzti bidegabekeri guzti honen
Ez dakit anekdota bat den, baina atzo justu irakurri nuen Tribunal Konstituzionalak ere ebazten, bueno, xelebre batean esaten zuela banderari insultoa egitea ba nolabait ezin zela adierazpen askatasun bezala hartu eta hori ere moztu egin behar zela. Nik uste dut demokraziaren auzi bat dela, ideologietaz gaindi jokoan dagoena. Batzuen apostu argia delako estado autoritario bat egitea eta 78ko konstituzioaren izenean 78ko konstituzioa baino atzerago jutea. Eta beraz, gaur guri tokatzen zaigu, baino iruditzen zaiguna da katalanei ere tokatzen ari zaien bezala, baino beste eremu askotan ere gertatzen ari den bezala demokraziaren izenean hau edo gelditzen dugu edo zinez bueno, eskuin kontrarreforma operazio horrek aurrera egin dezakela, ez? Eta hori da pixka bat gure iritzia. Beraz, Europa aldetik ere erran daiteke toki batzuetan horrelako hotsak entzuten direla, batez ere ba, Ungaria eta horrelako tokietatik heldu dena, ez dik ez dute erabat zuzen ezagutzen. Erran daiteke Europa osoan eskuina edo ultraeskuina indartzen ari dela. Erran daiteke, baina egia da ere ezkerra eta bereziki gaur egun ezkerreko izateko modurik nire ustez iraultzaileena demokrazia zale izatea dela. Eta alternatiba demokratiko eta pixkat horretan oinarritzen diren mugimenduek ere gero eta indar handiagoa dute. Beraz, ez da eskenatoki itxi bat, hemen pulsio ezberdinak borroka batean daude, dinamikoa den eskenatoki baten aurrean gaude eta dinamikoa den eskenatoki horren barruan halako egoera xelebreak gertatzen dira, xelebreak ezaugarriren bat emateagatik, ez? Eta beraz uste dut momentua dela ere jendarte bezala demokrazia benetako eta sakonekoaren alde egiteko. Hori delako eskuina faxismoa atzo eta gaurko faxismoa gelditzeko modu bakarra, ez? Eta batera egunera berriro ere itzuliz, ze ibilbide ikusten diozue, bueno, eta horretan adituak ez garenendako, ze puntutaraino, larritzat bai politikoki, baina nahi dut judizialkiri hartzen alda, hartu duten autu hau, edo erran daiteke ez duela ibilbide handirik. Zuek nola ikusten duzue? Egia esan, ezin dezakegu gaur gaurko zesan. Alde batetik esan behar dugu, bateragune auziari dagokionez, guk dakigula zuk dakizun berdina. Hau da, Supremoak prentsa ohar baten bidez helerazi duena. Gaur gaurkoz, ez gure defensek eta ez gu geuk ez dugu jaso inolako nolabaiteko ebazpenik horren inguruan. Hori alde batetik. Beste alde batetik, hau zinez osotara inprobablea zen, gure ustez Estrasburgoko epaiari insumisioa egiten dio, ez du betetzen Estrasburgok aipatzen zuen sententzia, bakarrik gauza bat esango dut, anulatzeaz gainera, eta Espainiar Estatuari sententzia anulatzeaz gainera, sententzia horrek aipatzen zuen elementu bat zen, soilik interesdunek, hau da gu geuk, izango genukela eskubidea kaltetu garen heinean epaiketa baten errepikapena berriro ere eskatu ahal izateko. Nola da posible hau gertatzea? Estatu Espainiarra ez betetzen ari da, ez da betetzen ari Estrasburgok emandako mandatua, ez? Orduan, egoera judizial honen aurrean beraiek fitxa mugitu dute, esaten genuen atzo, eta guk ere gure fitxa mugitzen saiatuko gara. Ondorioa eta emaitza zen izan daitekeen, zinez guri oso zaila egiten zaigu aurreikustea, ze zinez iruditzen zaigu osotara pasatuta, kakotxen artean dagoen esparru judizial baten aurrean aurkitzen garela. Eta beraz ez daukagu aurreikuspena egiterik, ez. Ziurrenik ere
Euskal Herria gugeu eta aipatzen dugun bat testuinguru guzti hori tartean dago, baina baita ere, jakin badakite Kataluniaren auziak bide antzeko batzuk egin ditzakela Europan barna eta ziurrenik ere aurrekaria ezarri nahi dute, ez Europak esan dezake gauza bat, baina Espainian guk egingo dugu iduritzen zaiguna, ez? Eta bide batez lortzen baldin badugu, ba, Pedro Sánchezen inbestidura aldu zuten gehiengo berri horiek desestabilizatzea, ba, bikain, ez? Orduan, ez dago aurreratzerik zein izanen den emaitza. Dakiguna da, eraman nahi gaituztela, 12 urte beranduago, ba, nolabait, irteera kasillera, ez? Bueno, eta erran daiteke gainera, aipatu duzu Supremoa, berritu beharra izango litzatekeela, dauden legeen aldetik, eta hor ere, politikoki momentu honetan eskuinak ez du hori nahi, guzi hori, hola ikusita, erran daiteke, ez dakit nolabait ere potere judiziala inork aukeratzen ez duena, erran nahi dut, momentu honetan, jaun eta jabe egiten ari dela. Ba, botere judiziala da esan duguna, osea, gure ustez kontrarreforma operazio horren beste botereetako bat, badago botere politiko bat, kolonekoa, badago botere militar bat, badago botere komunikatibo bat, eta badago ere togadun botere bat, ba, plantatzen duena 1978ko konstituzioa oinarri 1978ko konstituzioaren inkluso aurreko egoera batetara bueltatzea edo behintzat egoera autoritario batera. Orduan, epaile aldaketa hoiek edo dena delako hoien atzean, bueno, pues betikotzen da nolabait hauteskundeak galtzen dituen, baina boterean indar handia daukan eskuina, ez? Hori erran daiteke, gaur egun botere judiziala ikut ezina dela. O barruan ze zuek ezagutzen duzuela, edo barruan ja badaude mugimenduak baita ere. Ez dakit, ez gara oraindik an ikusten dut jabe bertan mugitzen ari denaz. Esan dezakeguna da, adibidez kasu honetan, ba, unanimidadez hartu dutela erabaki bat, sentsazioa ematen du filak ixten dituztenarena, ba, nolabait beraien papera Europatik ez baian jartzen denean, edota beraien ustez Espainiar batasuna eta Espainiar esentziak jokoan daudenean, orduan hori da momentu honetan guk daukagun ba, ezaugarri bakarraz, egia da hortik kanpora, botere gune horietatik kanpora, ez dudala juristarik entzun, gaur-gaurkoz, beste mailatako epaile, katedradun edota abokatu, gai denik defendatzeko halako erabaki bat, ez? Beraz, nik uste dut botere gune batzuk ba, nolabait filak ixten ari direla eta hortikan aurrera ba, ikusiko dugu, ez? Baina balio dezan, honek ere adibide bezala ba, paper politiko hori hartzen duen judikatura baten ba, harresia nolabait apurtzen hasteko, ez? Aipatzen zenuen baita ere, potere komunikatiboa dagoela. Nola hartu du potere honek erran daiteke komunikatiboki baita ere nola baita ere puntu garrantzitsua bezala ukitu da saetxetik pasatzen ari da, zuek nola bizitzen ari duzue, eta diot pixkoat estatu mailan, ez ja Euskal Herrira begira, baizik eta estatu mailan, nola zer ikusten duzue komunikabideen aldetik? Ikusten duguna da, bueno, pues, eskuin horrek badaukala indar handia komunikabide hainbatetan eta ba, tematuak daudela, ezker soberanismoaren hainbat lidergo nolabait kriminalizatzeko, bide horretatik ezker soberanismo horren indartzea eta eragin maila baita estatu mailan ere gelditzeko, tematuta daudela Espainiar egoera desestabilizatzeko eta horretarako ere
ba, ezker soberanismoaren posizioak erabiltzeko, eta tematuta dagola ere, ba, pixkat, ba, kriminalizazio horren testu inguruan, Katalunia ere harrapatzeko. Orduan, helburu horietatik eskuin, atzo eta gaurko eskuin horrek kontrolatzen dituen ba, lerro editorial askotan hori ikusten dugu, ez? Eta bueno, ba, ez dakit orain ikan zer jarriko duen, ez dakigu zer jarriko duen Supremoaren ebazpen horretan, baina ziurrenik gainera saiatuko dira argudiatzen guri mesede bat egingo baligute bezala, ez? Eta bueno, ba, kenduko dugu Murillo Andrea tartetik eta epaiketa etzen gertatu eta berriro egingo dizugu, ez, epaiketa gertatu zen, gure ustez bete behar ez genituen zigor batzuk ere bete genituen, ezinezkoa da kasilla de salida horretara bere horretan bueltatzea eta bi aldiz epaitzea pertsona batzuk bueno, garaian gertatutakoarengatik, ez. Orduan, uste dugu ba, bola hori egina dagoela eta bakarrik helburu politiko horietatik ulertu daiteke, ez. Eta honen aurrean zein izango dira hartutako erabakiak edo aurrera eramango dituzuen pausoak? Ba, lehenik eta behin egin behar dugu aztertu patxadaz juridikoki zer dagoen, beraiek kasilla mugitu dute, aipatu dugu, guk ikusi behar dugu zeintzuk izango diren gure hurrengo urratsak, eta politikoki ba, zer esan, ba, gure ustez demokraziaren auzia dagoela hemen tartean, bi pulsio daudela, autoritarismoaren pulsioa eta demokrazian sakondu nahi dugunona, gaur gu gara, bihar gutako beste edozein izan daiteke, pulsioa hori delako, eta guk uste dugu erantzun ahalik eta bateratuen eta indartsuena eman behar zaiola auzi honi, ba, bueno, dauzkan protagonistetaz gainera bestelako gauza batzu jokoan daudelako, ez? Beltor Brecht ekarri duzu gogora nolabait ere, hain egoera horretan beraz gaude ikusten duzu erabat eskuina ba, oso osoan bete-beterik ba, estatuan, Nafarroan dena atzera doala, dena balio duela. Alde batetik esan behar da uste duela eskuina horrela dagoela, benetan uste dudalako terrenoa galtzen ari dela. Eta uste dut nik eta uste dugu gu guztiok, ez? Eskuina urduri dago. Baina eske Espainiako eskuina urduri dagoenean gauza oso gogorrak egin ditu. Eta Europako eskuina urduri dagoenean eta indartsu dagoenean gauza oso gogorrak egin ditu. Iduritzen zait frentean daukan pulsio demokratizatzailean nahi baldin bada oso indartsua dela ere bai. Baina arreta deitzeko moduko zerbaiten aurrean gaudela zalantzarik ez. Eta horregatik ere zabaltzen dugu pixka mezu hori ez, adi. Adi, eta bereziki Espainiako ezkerrari. Adi, ze gaur gu gara. Baina hauen bukaeran ondagoen ez dago jakiterik ez. Eta bereziki gizarte justo, demokratiko eta askatasunez betetako batean bizi nahi dugunontzat. Eta zer esanik ez, Euskal Herrian edo beste herri batzuetan bestelako proiektu batzuk eraikin editu dugunontzat ez. Garai batean Europara begiratzen zen, beraiak agian ba horrelako atzeraldiak gelditu egiten al zuten bezala indar politikoetan taula, baina hori ez da azkenean errealitatean ez da gertatzen, ez da? Azken finean Europak ikusi zerbait erran dezake, baino geldi dezake baita ere ba ultra eskuindarraren indarra. Saiatu beharko litzateke. Ikusiko dugu ere urrengo hilabeteak, urteak nola dihoazen, baina uste dugu badela fenomeno bat denon artean aintzat hartzekoa eta bestelako aliantza eta bideak ireki beharko lituzkeena, ez? Eran behar, ba, mundu zabalean ere ba, horrelako eskuineratzeak eman direla, Estatu Batuetan bat, Brasilen, bueno, eta hainbat, Hego Ameriketan hainbat tokitan baita,
Beraz, erran daiteke orotara, ja, mundu globalizatu honetan, ba, ultra eskuindarrak ere erabat globalizatu eta beren indarra erakusten ari direla. Esan daiteke, baina nahiago dut pentsatzea esan dugun bezala beldurretik sortutako fenomeno bat dela, ziurgabetasunetik sortutako fenomeno bat dela, eta demokraziak eta bereziki ezkerrak badaituela erronka nagusi batzuk beldur eta ziurgabetasun egoera hoiei bestelako alternatiba batzuk eskaintzeko eta uste dut horretarako ere oso aukera onean gaudela. Uste dut gaudela ba, garai historiko konplexu batean eta pulsio horiek borroka horretan daudela eta beste biderik ez daukagula, bai. Bueno, eta nondik ateratzen da indarra, miren, guzti honeri aurre egiteko, erran nahi dut, bai arlo politikoan batek gauzak oso garbi izaten alditu, baina arlo personalean ere honek azken finean ukitu egiten du, eta egunerokotasunean baita, beraz, indarrak nondik? Nondik ba erraietatik izango nuke, nei beti errepikatzen dut Aitonak baserrian esaten zuen esaldi bat eta zen hil arte bizi. Eta hori da goiburua, ez? Plano personalean gogorra da, gure artean auzia konpartitzen dugun kideen artean ere hitz egiten duguna zen, ba, plano humanoan ze zaila den. Ez, ba, emozionalki zure inguruarekin, zure amarekin, zure semalabekin, egoera hau berriro ere kakotxen artean hasten dela kudeatzea. Eta zinez gogorra da. Ni militante politikoa naiz, izango naiz, beti, eta baino lan bat daukat, familia bat daukat, eta honek dena, ba, hori dena, hankaz gora jartzen du momentu zehaz batean, ez? Eta indarra nondik? Ba, indarra ikusita, adibidez, nire inguruan, eta nire kiren kasuan ere, beren inguruan, ez da bakarrik ez dela zama bat. Ez garela zama bat beraientzako, baizik eta zinez, ba, maitasun eta elkartasun handia lortzen dugula, ez? Eta gero, jakiteak egia esaten genuela eta historiak egia esaten genuela eta beraiek gezurra esaten zutela nabarmen uzteak eta bide honetan aurrera egiteak ba indarra ematen du. Bai. Nekea ere bai. Eta baita ere hurbiltzen dire horrelakoetan arlo politikotik erran nahi dut nola baitereko ez dakit adiskidetasuna ez dakit esan edo bueno gutxienez ba sententzia edo honen aurkako edo zerbait baita ere egun hauetan arlo personalean arlo politikoan. Arlo guztitatik iritsi da elkartasuna, arlo guztitatik. Zentzugabekeri erabatekoa delako eta bai, bakarrik eskertu dezaket eta hitz onak izan, ba, jasotako elkartasun guzti horri ez. Badakit, itzen dugun eskuin horretan jende bat pozik egongo dela, baino eskuin mutur hori albo batera utzita, gainerako espazio soziopolitiko eta demokrazia zale guztitik elkartasuna besterik ez du jaso, ez? Eta eskuinetik heldu da norbaitzuk pixkoat bait ere ba horrelako bidegabekeriak eta ba pixka kuestionatzen hasten direnik edo ez da ikusten beraietan oraindik erabat tinko mantentzen dute jarrera. Ez dut esaterik besteen kasuan, nire kasuan ez dago. Horrer arte esan dezaket eta hori da, horrengo zagoena. Ederki, miren, ba, mil esker gurekin izateagatik, ja bide laburra duen, ba, orain, ba, Supremoak hartutako bide honek, eta ja berriro ere uxatzelik badauden, hor dauden mamu guzti horiek. Ba, mil esker eta beste bat arte. Besarkada bat, bai. Aio.